jen askok. Eta seguruna danak ez dira taula hontan kabituko. Baina gu bereziki goatu nahi ditugu hasieratik Urkin sinistu duten pertsonak. Horiek dira Carmen, dia Josema, dia Begoña. Mesedez, hurbildu honea. Dia Natalia, dia Susana. Etorri honea, etorri. Eta faltazaizki denak, faltazaizki Juanto, Fernando, faltazaizki Nerea, faltazaizki pila bat. Baina badakigu batzuk beti egon diala hemen. Txaldeon, Itzaskun Beraza, Urki dantza taldeko lehendakaria, zuzendaria edo... Bai. Bueno, asteburu hontan, berezikia izate ospatzen Urkiren, 25. urte horrena. Atzok izen duten emanaldi berezia, Basteron, ordu terdi bi orduko emanaldia izan zala, eta gaurrea izate, erromari giroan ospatzen. Atzoko hasteko zer moduz? Ondo, gu oso guztua. Betik orduritasunekin eta, baina da aukera bat gutzako urtean indako lana erakusteko, eta bide batez, 25 urtetako errepasotxo bat iteko, ingenun bideotxo batekin, guretzako berezia dira, ez? Ikustea 25 urtekoetan bizizan ditugun momentu berdinak eta asko eta asko. Eta gero, umiak pozik, gustora dantzan, gurasoak eta etxekoak eta Urkiren lagunak pozik, eta emanaldiakin oso guztua dira. Astero de lepo eta ikusi izan. Bai, pozik gabe, harrera bikaina, baina gaitzen diak eta etortzen dago ikusten. Zuek ere horri hilabetea pasatu zuen saiatzen da, ez? Bai, azkenean da ikasturteko lana horrela ikustea urtean behin betite dugu, baina horten bereziki, guretzat egun berezia eta emanaldi berezia. 25 urte ospatzia ez talako... Eozeinek ez ditu esan 25 urte aramatzala da. Eta gaur berriz, erromeria, arratsaldean, hemengoiko plazan, hasi zate ingurutxoarekin eta, baina ingo aldeu talderekin hemen segitzen du. Gure asmoa Urkiren, urte hurren ospakizunak hasizianetik zan herriakin ospatzia. Eta atzo pixkat, Basteron barru ningenun bezala, gaur nahi genuen atera. Eta horregatik, goiko plazara atera, erromeria eta hain, baina, aprobetxatu dugu bai, dantza egiteko ingurutxo handi bat, kindeu plaza betetzeko, eta gero, omenaldi txiki bat, gurekin 25 urte ondian lagun horiei, eta betez ere, duela 25 urte, honi eutxik zioten Josema, setien gure txistularia, Carmen, Begoña, hasieratik ordan gure irakuslia, eta gero, Fernando, Susana, Juanto, Natalia, beti horre ondian, eozertarako, laguntzeko, Jokin ere urte izu, asko dara matzaia dantza maixu, guretzako da, omenaldi txiki bat eskertzeko egiten dutena, eta esateko behar ditugula beste 25 urtetan garraitzeko, gure aldamenean. Begara ja, horiek sinistu zuten, ez? Andoainen posible zala dantza talde bat, eta, Beraiek sinistu ez palue, Andoainek merezizula dantza talde bat, eta menez ginean egongo baingu, eta orduan, torta bat itea azkenian, ez? Eta esatea, eskerrik asko sinisteagatik, eta eskerrik asko gurekin honean jo iristeagatik. Eta ez dula etenik, ez? Urki dantza taldearen ibilbideak, eta ja, nik uste aizatela pentsatzen, Santakotxetan, San Juanetan... Hau bukatu, eta ia hurrengo azpian ezpata dantzako ensaioak eta hasiko ditugu, Santakotxetan ere umeek eukiko dute beraien emanaldia, ez dugu, geldik ez geha hongo. Badatoz hurrengo zita bi astetan, ensaioak etengabe, eta San Juanak, eta dantzari, aurren euskal jaialdia ekainean ere 25 urte beteko dituna, buru belarri gabiltza. Urte askotarako, Eskerrik asko. Beste horren beste izan da dituzela. Zorionak, Itzaskun.